Euskararen erabilera normalizatzeko legeak gaur 30 urte onartu zen eta urteurrena ospatzeko ekitaldia egin da Donostiako Miramar Jauregian Eusko Jaurlaritzak deituta. Blanca Urgel, Jarduneko Kultura Sailburuaren alboan, duela 30 urte legearen eztabaidan zuzenean parte hartu zuten 5 politikari egon dira. Pedro Miguel Etxenike, orduko Kultura Sailburua, eta Jose Antonio Maturana, Inmakulada Boneta, Jose Luis Lizundia eta Alfredo Marco Tabar legebiltzarkide ohiak. Guztiek adostasuneko legea izan zela azpimarratu dute, eta gaur egun lanean jarraitzeko tresnak eskaintzen dituela oraindik. Urgel, Jarduneko Kultura Sailburuak egindako lana eskertu die, eta azpimarratu du, legeari esker gaur egun euskara osasuntsu dagoela. Gaur, lasai asko eta pozik esan dezakegu, orduan hartutako norabidean etzirela erratu, ez da urrik eman ere. Euskara estandarrari emandako babesa eta bultzadaren ondorio ere bada Euskara Autonomia Erkidegoan euskarak gaur egun bizi duen egoera. Behar bada ez ideala, baina bai osasuntsua.